Eskerrak ematea, Margaritako herritarrei, Bitor eta Arturori, gaur hona ere ekartzeagatik haien kezkak, haien kexak, eta haien proposamenak ere bai Margarita hobe bat izateko. Nik uste oso ondo personifikatzen dezuela garapen eredu jakin baten alde iluna. Azkenean, Margarita irentxia izan delako azpiegiturez, industria erabilerez, pixka Gasteiztarrok gure etxe ondoan nahi ez ditugun gauza guztiez inguratuta zaudete zuek Margaritan, eta alde horretatik, eskertzen da, zuen kexak eta zuen proposamenak gaur hona ekartzea. Hitz egin dugu zuen kasuari buruz batzordean, pare bat aldiz, behin gure ekimenaz, zentratu ginen, kamioi gasolindegien gaian, garbiketa arazoak daude, kutsadura aluminikoa, ilarak sortzen dizkizuete, zaratak eta bar, eta badirudi, udal gobernuak hartu duela garbiketaren gaia batez ere, gaur entzun dugu baita ere argiarena ere hartuko duela eta posten gara alde horretatik, eta gero beste batzorde batera zuek zeuek etorri zineten arazoa modu integralago batera erakustera, eta ikaragarria izan zen, ikusten da, nola, esan bezala, trena daukazuen iparraldean, dauzkazue kamioiak hegoaldean, ekialdean eta mendebaldean, Mercadona, alegia erabilera logistikoak, beraz oso zaila da eguneroko bizitzan margaritarra izatea, margaritan bizitzea, eta gainera egia esan, etorkizun gertu batean planteatuta dauden proiektuek ez dute itxaropenerako leku askorik ematen, ze abiadura handiko trena egiten ari zaizue horran ondoan, egingo zaizue dike bat 11 metroko altuera izango duena puntu altuenean, zeren jaurlaritzak erabaki du plataforma logistiko bat egitea leku uholdegarri batean, horrek ere kenduko dizue biztak, badirudi laugarren gasolindegi bat ere etor daitekela, hidrolineraren bat ere aipatu da, duela urte bat ere jakin genuen Tubacexek akaso egiten duela proiektu bat hidrogenoa berdea egiteko eta beraz errausteko zaborra hortik nahiko gertu. Proiektu horiek guztiek erakusten dute benetan gaizki zaudetela eta alde horretatik oso ondo ulertzen da zuen dei hau, laguntza eskatzeko deia. Eta uste dute, egin dezun zerrenda horretan, batzuk kexak dira, baina baita ere proposamenak daudela, eta hain zuzen ere gaur hona ekarri dezuen mozioan, modu propositibo batean, eskatzen diozuena udal gobernuari da aldatu dezala plangintza, hain zuzen ere Margarita pixka bat babesten duen erastun berdea zabalagoa izan dadin, ezta? Gure ustez oso ulergarria da eskaera hori, gainera ez dezue zehaztu nola egin beharko litzateken, alegia utzi dezue pixkat irekita, ea aldatu behar den plan partziala, plan orokorra, hori uste dugu udal gobernuak jakin behar duela eta teknikari jakin behar dutela, ezta? Baina helburua ondo dagoela uste dugu, ze hor ez daude bakarrik ekipamenduak, badaude baita ere erabilera komertzialak, eta uste dut zuek horri, beldurra diozuela, eta uste dut inguruan daukazuen guztiarekin, logikoa da zuen beldurra, eta logikoa da neurri konpensatorio batzuk eskatzea. Uste dugu, eman behar zaizkizuela, eta zentzu horretan alde bozkatuko dugu. Bukatzea, itxaropen mezu bat ematen, ez etxi, eskatu dezue desjabetzea herria, erdi txantxetan, erdi serioski, uste dugu, Margaritan bizitzen jarraitzeko eskubidea dezuela eta saiatuko gara gutxienez Bildutik ekimenak apoiatzen, ekimenak ekartzen, zuen eguneroko bizitza hobea izan dadin.